Doako parkinaren ontzat plataformatik Donostiako ospitaleko 2212 langileren sinadurak bildu ditugu. Horien bitartez, protonterapia eta kanpo kontsulten eraikuntzak eragindako egoera eta ospitaleko aparkaleku egoeraren okertzea salatu ditugu. Eta baita, hartutako neurrien eraginkortasun eza ere. Hori dela eta, testua sinatzen dugun langileok Osakidetzari aparkaleko alternatiba erreal eta doako bat martxan jartzeko deia egiten diogu. Donostia Unibertsitate Ospitaleko langile zein erabiltzaileentzat. Honekin batera, beste sinadura bilketa bat abiatuko dugula jakinarazi nahi dugu. Horren bitartez, langileok ez ezik, erabiltzaile guztiei dei egin nahi diegu auzo eta herrietan antolatu eta sinadura bilketak abian jartzeko. Horretarako, sinadura online egiteko esteka zabaltzen dugu eta auzoetan edo eta herrietan sinadura bilketak abiatu nahi dituztenek gurekin kontaktuak jartzera animatu nahi ditugu. Osasun zerbitzuetara doako eta kalitatezko sarbide baten alde badu borrokara.